ahotsa.info. Urtero legez, Etxabarrengoa Kultura Elkarteak eta Orreaga Fundazioak Orreagako gudua gogoratuko dute abuztuaren 15ean. Hasierako filosofiari jarraiki, helburua da garai hartako gertakariak ezagutzera ematea eta bide batez gaurkotasun politikoan ezartzea. Horretarako hitzaldi zikloa eta egun osoko egitaragua antolatu dute. 1768ko Orreagako guduak Euskal Herriko historian izan zuen garrantzia azpimarratu dute. Karlo Magno soldaduak Ibaineta gurutzatzen ari zirenean, aurretik Iruña suntzitu zuten, aurkitu ziren mendatean zeudela, justo atzek aldea bai erretaguardia ditzen zaion horri, atzeko alde horri, bertako bizilagunek, baskoiek erasotu egin zietela. Hori dela eta tartean errolan hiltzan, Karlandiren edo Karlomagnoren iloba, hori izan zen urte hortan gertatu zena, ez? Nola bertako herritarrak altxatu ziren eta Karlandiren tropen atzeko aldeari edo erretaguardia horri erasotu egin zietela harriekin eta hori guztia bai. Gero daukagu beste fetxa bat eta egun hori ere gogoratu nahi izaten duguna, eguna, hobeto esan da urtea dela 1812. urtea. 1812 gertatu zena izan zen, Karlo Magnoren edo Karlandiren semea etorri zela berriro Euskal Herrira, edo Iruñera, eta Ibainetara itzuli zenean, edo ja Frantzia aldera joan behartzunean, hartu zituzten zonaldeko emakumeak eta aurrak, modu batean edo ezkutu papera izateko, hau da, bertako alabak eta bertako semeak eta bertako emazteak hartuta, ez zuten inolako erasorik jasoko, eta horrela ez zitzaion gertatuko aitari gertatu zitzaion da. Eta gero daukago azkeneko urtea, 1824ean, enbeat gertakarien ostean altxatu zuten Eneko Aritza Iruñeko errege bezala edo baskoien buruzagi bezala eta hortik sortu zen Iruñeko erresuma izan zena eta gero erregeen dinastia guztiak eta hori guztia. Esan dezakegu abia puntua izan zela gure estatuarena. Aurizko, Aezkoako eta Auritzberriko gazteak antolakuntza lanetan hartu dute parte. Hitzaldi zikloa esaterako beren proposamena izan da eta oro har bertako baliabideak erabiliz osatu dute egitaragua. Horiek horrela, 6 hitzordu finkatu dituzte Pirineoan. 1778ko gatazka ardatz hartuta eskaintza anitza izanen da. Hala nola, hitzaldiak, bisita gidatuak edota liburuen aurkezpena. Orreaga 1778ko egitasmo hontan pentsatu genuen, gure zonaldean eta oro har Nafarroa mailan ez jakintasun asko dagoela data konkretu hauen inguruan, ez? Orreagako gatazka 1812koa eta 24koa. Eta pentsatu genuen zonaldean zerbait egitea ez jakintasun hori pixka bat usatzeko. Eta horretarako sortu genuen hitzaldi ziklo bat, gure inguruko baiara eta herrietan. Eta bueno, hitzordu ezberdinak daude, bai txarlak, bai liburuen aurkezpenak eta bueno, egitasmo ezberdinak eta honekin gehien bat islatu nahi izan duguna, hori, ez zein garrantzitsua den gure inguruan gehien bat historiak eman digun urtemuga horiek. Agorriaren 15ari dagokionez bi zatitan banatuko da eguna. Lehena Orreagan izanen da, Oroitarriaren aintzinean, eta bertan omenaldia eginen da. Bigarrena berriz Ibainetako lepoan izanen da. Azken honek izan du aldaketarik nabarmena. Iaz, Nafarroa Beheratik eginiko proposamen baten ildotik, gatazkaren antzeslan simbolikoa egin zuten. Inoiz baino jendetsuagoa izan zen, eta jasotako iritzi positiboak bultzatuta, antolakuntza egituratuagoa eta parte hartzaileagoa egiten ari da. Horren fruitua da aurten sortu den Orreaga 1778 lantaldea, eragile ezberdinak biltzen dituna. Eta han bertan egingo da antzerki bat, kontuan hartuta Orreagan izandako hiru gatazkak eta antzeslanen bidez ikusiko dugu bertan gertatutakoa. Aipatu daitekena da, garrantzitsua ere iruditu zaigula lekuan ere, ez, egitea zonaldean, ze azkenean horrek eragina izan zuen gehien bat gure inguruan, ez? Eta garrantzitsua da ere gure historia jakiteaz, lekuan leku ikustea eta horretarako adibidez badago bisita gidatu bat egongo da eta ikusiko da nola izan zen, ze mugimendua gertatu ziren lekuan bertan, ez?
Egunak ere, irakurketa politikoa egiteko aukera ematen du. Horiek horrela Euskal Herriko historiarekin edota kulturarekin harremana duen pertsona ezagun batek idazten edo irakurtzen du pregoia, eta urtengoan Joseba Asiron historiariak hartu du ardura. Egitasmo hau prestatu genuenetik ikusi genuen nolabait Nafarroko gobernutik eta instituzioetatik urte muga hauek eta gatazka hauek beraientzako ze garrantzi gutxi duten, ez? Eta hori islatzen da adibidez hizkuntza sisteman, ez? Oso gutxi daki gure historiaren inguruan, aurre hezkuntzan eta unibertsitatean eta guzti, ez da ongi lantzen eta bide batez ere hori salatu nahi genuen. Ahotsa.info.